Etxea topatzea zaila da, ezta? Pixuen prezioek ez dute behea joko, baina zuk ondoratuko zinateke? Ez da mezu ezkorra naiz eta higiezin merkatuak horretara bideratu. Galdera hauxe da. Ura azpian biziko zinateke? Hori da DIP enpresaren helburua, 2027 urterako itsaspeko etxeak izatea, eta gizakiok 200 metroko sakoneran bizi ahal izatea 28 egunez jarraian. Momentuz ez da etxe bizitza alternatiba gisa planteatu. Ikerketara bideratuko dira Sentinel izena duten etxe hauek, eta bertan bizitzeko eremuez gain erabilera komuneko lekuak eta laborategiak ere egongo dira, itsaspeko sakonerak aztertzeko beharrezko materialarekin. Baina itsaspean bizitzea ez da hain erraza, doikuntza biologiko eta mentalak behar direlako. Maila fisiologikoan gorputza saturazio egoerara egokitu behar da. Gainera, helio eta oxigeno nahasketa berezi bat arnastu beharko dute bizilagunek, nitrogeno bidezko narkosia saihesteko. Maila psikologikoan erronka espazio txikietako bizikidetzara egokitzea da. Eta noski, eguzki argi ezara, bi faktore horiek lo alterazioak eragiten baitituzte. Etxe bizitza hauen finantziazioak jatorri ez ezaguna du, eta potentzial zientifikoa txalotu den arren, interes handia dago luxusko turismoaren sektorean. Hortaz, ez lurrean, ez uretan.